eskolako lehenengo telebista saiora. Gaur urriaren 15 da asteartea. Gu 6. ikasleak gara, ni Adrian naiz eta orain programako aurkezle famatuarekin utziko zaizuet. Kaixo, gu Eli eta Arrate gara eta zuzenean jantokira joango gara gaurko lehen menua zein den ezagutzeko. Egunon, Janik eta Isabela, hazen olako usain gozoa somatzen den hemendik. Zer dago gaur bazkaltzeko? Kaixo, eskolako sukaldira joan naiz bere sukaldariek. Zer prestatu duen ikusteko? Sekulako sortia izan dugu, gaurko bazkaria honako hau baita. Lehenengo platerrerako, manjarroet napolitana, erera. Bigarren platerrerako, patata tortilla, tomatearekin, eta postreako fruta. Ederto, Janik eta Isabela, gaur bete-beteta amaituko dugu. Zelako janari gozoa. Bai, halaxe da. Orain gaurko eguraldia zein den ikusiko dugu. Horretarako gure adituekin konektatu dugu. Egunon, Anber eta Urko. Egunon Arrate, gaur uria 15 asteartean eguraldia eguzkitsua izango da. Bero handia egingo du, beraz, jantzi, braka eta motxa. Gainera, gaurko goizaldia 8:30 izan da eta ilunbarra arratsaldeko 6:00 izango da. Itsasoa oso barea dago, beraz oso olatu gutxi izango ditugu. Eskerrik asko, Anber eta Urko, ondoren aste honetako asmakizuna entzuteko momentu heldu da. Kaixo, Zurik eta Miguel Angel, zein da aste honetako asmakizuna? Egunon, jarraian aste honetako asmakizuna kontatuko dizuegu. Presa dut entzuteko, adi egon eta ez galdu ezer ez. Lurrean, poliki uretan, araina nire etxean gogorra da. Zer da, lurrean, poliki uretan, araina nire etxean gogorra da. Asmakizun ederra, Miguel. Zuzerrenik asmatuko dute basurtuko ikasleek oso azkarrak baitira. Jarraian, hilabete honetako eta iraileko urtebetetxeak ospatuko ditugu. Kaixo, nik Karla naiz eta urtebetetxeak izango ditu. HH2a irailaren 6 hasita. Urriaren 8 Aron. Urriaren 16 Azmara. HH2b urriaren 25 Levi. Urriaren 5 Carolina. Urriaren 2 Enara. Urriaren 8 Julia. HH3a urriaren 2 Samara. Urriaren 5 Izan. Urriaren 9 Darli. HH3 urte B Gela. Irailaren 2 Israel. Irailaren 20 Maite. Irailaren 24 Anar. Urriaren 30 Lukas. HH4 urtea urriaren 5 Polina. Urriaren 6 Orfue. Urriaren 14 Taylor. Urriaren 17 Nora. Urriaren 30 Soban. Irailaren 4 Lorena. HH4 urte B Gela. Urriaren 17 Sara. HH5 urte A Gela. Urriaren 18 Edu eta Chloe. Urriaren 6 Leire. Urriaren 12 Isaac. HH5 urte B Gela. Irailaren 2
Ahmed, irailaren 18an Lizi, urriaren 4an Umiaren, urriaren 9an Ema, urriaren 12an Marke, urriaren 14an Ani, urriaren 30 Sofia, eta orain Guillem esango du urtebetetzeak LH. Orain esango ditut LH-ko urtebetetzean. Lehenengo maila, irailak 19 Amana, urriak 9 Esmeralda. Lehenengo B, irailak 10 Amelia, urriak 22 Ekai. Bigarren A, irailak 1 Arrate, irailak 3 Zulaila eta Lucia, irailak 16 Ekai. Bigarren B, irailak 11 Aitor, irailak 15 Karla, irailak 20 Abel, eta irailak 28 Adrián. Hirugarren A, irailak 2 Ángeles, hirugarren B, irailak 23 Ronald, urriak 2 Mariotxi. Bigarren A, irailak 9 Lian, irailak 16 Wilmer, irailak 27 Asier, urriak 16 Gadiel, urriak 11 Ainara. Bosgarren B, irailak 19 Kenneth, seigarren A, urriak 1 Adrián, irailak 10 Adam. Seigarren B, irailak 11 Aguel. Ahmed, irailak 12 Xabi, irailak 24 Izan, urriak 1 Al. Seigarren B, irailak 11 Ahmed, irailak 12 Xabi, irailak 24 Izan, urriak 1 Arri. Hauek dira hurrengo urtebetetzeak. Agur! Kaixo, hemen gaude Basurtoko ikastetxeko antolamenduan hain garrantzitsuak diren zuzendari eta ikasketa buruarekin. Mertxe eta Arrate. Zelan zaudete, zenbat urte daramazue zuzendaritzako taldean lan egiten? Ondo, bai, bagaude, bai. Hau da gure 3. urtea, gelditzen zaizkigu beste bi ikasturte, eta gero eta hobeto eramaten dugu, ezta? Gure partetik, gero kanpoan ikusten dena ez dakigu, baina momentuz ondo. Hobeto gaude, gero eta hobeto gaude. Zelan daramazue ikasturte hasieran dena antolatzea? Zaila da? Bai, zaila da. Gainera, uztailean hemen batzuk gelditzen gara, gero abuztuan etortzen gara
antolatzeko irailaren batean guztiok egongo garenez, gauza batzuk antolatu behar ditugu, ordutegiak, gelako banaketa, taldeak... Ordenagailuan denbora asko pasatzen dugu, batzutan iketsua da, nahiko genuke zuekin egon... Claro, baina, bueno, hori da tokatu zaiguna, eta gero eta posego. Gero zeta beto. Zer ezberdintasun daude irakasleko eta zuzendaritzako taldean moduan lan egiten? Zaila da, galdera hau, ez da? Arrate? Nik uste dut ezberdintasun handiena dela ikasleekin ez egotea. Zuzenean ez egotea, ez? Nahiz eta batzutan zuek bizitan etorri, Googlean sartu, ordezkapenak egitera, edo patioan, jaietan eta horrela elkar ikusten dugu, baina egunerokotasunean ez hainbeste. Nik uste dut hori dela ezberdintasun handiena. Azkenean guk tripak antolatzen ditugu, eskolako ikusten ez diren gauza pila antolatzen ditugu, baina zuekin egotea faltan botatzen. Eta gainera, guri, edo nire kasuan nire gehien gustatzen zaidana da klaseak ematea eta ikasleekin egotea, baina, ikusten zaituzten. Orduan, nahiko pozik nago, bai. Eta zuek badakizue edozen momentutan etorri altzarete, bildu altzarete zuzendaritzara edo, eta hori zaindu behar dugu bai. Faltan botatzen duzu gelan egotea edo ditu zarete bulegoko lanera? Ja erantzun dugu, ez da? Bulegoko lana, aspergarriagoa da. Eta, gauza pilo bat egiten ditugu, oso gauza txikiak egunean zehar, eta baina hori da dagoena. Bai, nahiago dugu klasean egon. Norbaitek egin behar du? Hori da. Zein da eskola moduan zabatu nahi duzuen helburua ikasturte honetarako? Nik uste dut ikasturte honetarako eta guztietarako, ez? Ditugula batez ere bi helburu, bata elkarbizitzak eta beste euskera. Eta elkarbizitzaren azkenean da gure arteko harremanak zaintzea, bai? Ikasleen arteko harremanak, ikasle, familiak ere zaintzea eta respetuz jokatzea. Azkenean nahi duguna da eskola izatea une lasaia eta ondo sentiarazten gaituen leku bat, ez? Eta gero euskera arloan nahiko genuke geroz eta euskera gehiago entzun, eskola izatea, egiten duzu, baina euskera izatea, eskola izatea euskara entzuteko eta mintzatzeko leku bat. Eta gero ikasten duguna hemen, euskeraz ikasten dugun hori auzora zabaltzea. Eta auzoa pixkanaka ere euskalduntzea. Baina, hori bakoitzak ere bere ekarpena egin behar du. Eta pixkanaka. Zuek ere lan egin behar duzue, hau lortzeko, bai? Ditugun bi helburuak lortzeko, zuek zeo zer jarri behar duzue zuen partetik. Elkarbizitza hobetzeko eta euskara maila edo euskara auzoan zabaltzeko garrantzi handia duzue. Garrantzitsuenatik. Mila esker arreta mertze zuen arretagatik. Espero dugu ikasturte lasai eta zoriontsua izatea. Izango dugu. Seguro baietz. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Agur. Agur. Ordenatuta eta egunean izatea oso garrantzitsua da. Gure gauza ordenean eta eguneratuta eramaten baditugu lan erdiak egingo dugu. Kaixo, ni Ana naiz eta uste dut ikasturte hasieran lagunekin disfrutatzeko gauza interesgarria ikasteko eta esperientzia berria izateko aukera moduan ulertu behar dugula. Horrela oso motibatua egongo gara.
topatu genuen basurtu ikastetxean. Jarduera asko bete genituen. Zeinuen marrazkiak, ipuen kontalaria, eskuetan abestia zein hizkuntzaz eta komunikazio taula. Azken jarduera, honako irabazleak honako hauek izan ziren. Haurrezkuntzako 5A, 3. maila B, 5. maila A, 6. maila A eta 6. maila B. Parte hartzea oso positiboa izan zen eta pertsonen gorren eta zein hizkuntzaren ingurua asko ikasi genuen. Eskerrik asko, hau izan da dena. Honekin amaiera emango diogu dilipusaren lehenengo saioari. Halaxe izan da, espero dugu disfrutatu izana eta gure partetik egun ona ope dizuegu. Hurrengo telebista 6ko gidaria 6Bko lagunen izango dira. Laster arte!